Kaixo lagunok, Joseba naz. Joana nire emaztea eta biok, izetez Inglaterrakoak gara. Baina duela 3 urte eta erdi, gitxi gara bera, Bedaruko Olabe baserrian bizi gara. Eta hemen, proiektu bat garatzen ari gara aterpetxea eta zentro kulturala zabaltzeko asmoekin. Aparte, diseinatzailea naz, eta baita ardi moztailea. Gaur, erakutsiko txoegu zela mozten dan ardi bat. Duela 6 urte bat edo ikasi nuen ardixek mozten, Arantzazuko Artzain eskolan. Zoritxarrez, gaur egun trebatasun bada galtzen ari dana, gero eta jente gitxi eudeukiez ardixek eta. Baina, hala eta guztiz be, ardixek bai edo bai eskilaen bidez. Euren ongi izaterako, batez be. Eta lehen, olako artazizak erabetzen zituen. Gaur egun beste artazimotak dauzela bebai, pixkat modernoagoek. Bebai dauzkau gailu elektrikuek, holan, kable dunak. Eta bebai daukot bateria dune. Hau entxufaten da bateria bateri, eta bueno, klik, eta juten az ardixek eskiletan. Baina, normalian, eta gaur erabiliko dutenak, izaten da elektrikoko makina. Horretarako, hau da erramintxaik garrantzitsuena, hau da burua edo tijera, etzen dutxau. Eta dauko sistema bat, ontsa ikusiko dugune, motorra eskeitxa. Eta honek erabiltzen dabena da, horrazia, ulea, horraztekoa, eta labana, kutsilla. Bai, orduan, honek zehitzen dau, kutsilla eta horrazia, holandoie, oso harin, eta honek mozten deu, horrazia ulia altza hoitzen deu, eta kutsilla mozten deu. Bueno, horrazi ezberdinak dauzkau, segun ardixe zelan eskilatzen dugu, zelako ardixea da, zelako eguraldia da, zelako denboria eta hori dana. Baina, bueno, hemen batez be, latxak izaten dira eta juten naz baserri batetik bestera ardixek mozten jendeentzat. Egun baten, zenbat, ardi, einlik ezen, hori ardixen arabera da. Badauz ardi batzuk oso iletsuak dienak, burubaltzak adibidez, latxak, burubaltzak, artile daukie hemen tripan, leku guztietan daukie buruan, merinak bebai oso zailak dira eskilateko. Baina gero, beste ardi batzuk badauz, latxa mutur gorrizak adibidez, ez daukia hainbeste ulie tripan, eta bueno, horrek be, sasi ardiak eta errezagoa izaten dira eskilateko. Ardi ona izaten bada, 150, hasta 200 arte, igual eskiladore batek ona bada, eskila dulko ditu egunen baten. Baina normalian hemen inguruan, zela nik batez be, juten naze kopuru txikia gehitzen eta, 10, 20, 30, holako jententzat, ez dut horren beste eskilatzen. Kampaina baten, ez dakizen bat ardi eskilatzen dute zen, baina gitxi gora, milaka izaten dira. Milaka ez dakizen badian. 10.000 haino ez dira heltzen, zetik nik batez be esan duten bezala, hartalde txikisak eitzin doaz. Baina, gero hartalde handixe dauzenian, lagunok eta lagunek deitzen doztie, eurei laguntzeko eta pozik juten naz, talde baten bezala. Pasan egunean adibidez, 1000 eta ipiko engenu zen, 300, 250 biotez, beste lagun batekin. Orduan, pixkat sobre la martxa. Tresneixe aparte, gero arropa berezia bebai erabiltzen duguz. Hemen prakak erabiltzen duguzenak izaten diez doble kapakuek. Holan, mozten baduzuz, ez duzu zure azala mozten. Eta gero, erabiltzen dutez, honen zapatak. Eta
zapata hauek, patukak edo esaten duzu hemen, inglesez moccasins, deitzen dut hau. Moccasins hauek fieltroskoa dira eta gero dauz beste batzu larruzkoek bai, baina hauek nik nahiago dutez hauek fieltroskoek. Eta hauek erabiltzen duguz tableruen laban ez eitzeko eta batez be ardize hobeto sentitzeko eta mugitzeko. Eskilatzen dugunien dantza bat bezala izan beko leuket. Eta horretarako jakinen bida nola kontrolatu ardizea. Bueno, guazen barrura. Bueno, hemen daukote egitura, montauta, motorra, kardana eta burua hemen behien. Ardize daukot, hemen. Hasiko naz hemen tripagaz, hori garbitzuen bihot. Gero eskertizen azelez, hemengo atzeko eskumako hankatik hasiko naz. Eta gero sama, eta gero pasako naz bizkarrera, eta gero beste aldien. Bale? Hontxe eskilako dugu, a ber, zelan eitzen da. Artile nolakoa dan. Honek, inglesez, muelle bat bezalakoe, honek inglesez crimp deitzen dut txagu. Hemen ez dakitzelan esaten da. Eta gero, artile berez, hau baino luzeagoa da. Bueno, eskilata gero, artilea pieza baten urteten da. Pieza batzuk handia dira, beste batzuk ez hain handiak, baina bueno. Txigora bera, zuek irudikatzeko, hau da pieza bat. Hemen errazagoa ikusten da. Zeintzuk dira. Hemen atzetik hasten naz batzen. Eta losakua bezala izango balitz. Sartzeo. Ona, ailegaten nazenean, korapiluei. Sartzen dugu hor. Eta ja, aurkezteko modukue. Eskilata gero, kanpora botatzen dauz. Eta hori musika pixka daukauz, eta geure artien ez dira ezautzen. Baina, bueno, ikusten duzuenez, ja danak eskilata daz. Hola ben, arratzaldean, angailutxera jombinaz, eskilaten.
Eta bixe berritxura, eta etzi, ez dakit nora, eta jotake. Bukatu arte. Agur lagunok.